esan geinke, urte oso ona eduki dugula, hainbat eta hainbat jende eduki dugu herrian zehar, urte osoan zehar, eta adibidez, datu argienetariko bat izan daiteke, Ereagako turismo bulegoak 7,7ko igoera bat eduki dauela urte osoan zehar. Egia izan da, klimatologiak ez dauzkula asko gehiegi lagundu, batez bere abuztua urteko unerik potentenetariko bat da, baina alan dabe mantendu ahal izan dugu eta izatez hasi egin dugu datuak, eta garrantzitsuena dana urte puntuetan ez diren sasoietan hasi egin garala. Hau da, sasoitik kanpo datu oso politak eduki dugu, gorantza goaz, sasoitik kanpo, eta badakizue hainbatetan esan dutzuen moduen, hori da gure helburutariko bat, ezta? Urte osoan zehar hastea, ez bakarrik momentu pikorik altuenetan, eta turistak eta gure bisitariak herri osoan zehar sakabanatzea. Beraz, helburu horregaz nahiko ondo goazela esan geinke.